Elefanteak animalien erreinuko erraldoi gozoak, gizakiak liluratu dituzte mendeetan zehar. Gaur, etxeko elefanten munduan sakonduko dugu, haien historia, bizimodua eta aurre egin behar dieten erronkak aztertuz. Hiru elefante espezie bereizi daude. Afrikako sabanako elefantea, Afrikako basoko elefantea eta Asiako elefantea. Asiako elefantea 4 azpiespezietan banatzen da. Sri Lankako elefantea, Indiako elefantea, Sumatrako elefantea eta Borneoko elefantea. Hemen, Tailandian, Indiako elefantearekin partekatzen dugu gure etxea. Garai batean elefanteak lurralde zabaletan aske ibiltzen baziren ere, gizakien jarduerek nabarmen murriztu dute haien habitat naturala. Gaur egun, populazioa 2 talde nagusitan banatuta dago. Elefante basatiak eta etxeko elefanteak. Tailandian gutxi gorabehera 4.400 elefante basati eta 3.800 etxeko elefante daude. Elefanteak animalia sozialak dira, bostetik Anbor matriarkatuko taldetan bizi direnak, batzutan 20 arte. Ondo moldatzen dira xastorkadi eta basuetan, janari eta ur ugarirekin. Belar jaleak izanik, egunean 12 orduz landareak bilatzen eta japen dituzte. Haien dieta osatzeko, sarritan gatzlurrak jaten dituzte funtsezko mineralak eskuratzeko. Elefante basatiek lurralde zabalak dituzte. Gutxi gorabehera 300 eta 400 kilometro kuadro arteko eremua hartzen dute. Lurralde zabal hau beharrezkoa da haien elikadura beharrak eta egitura soziala bermatzeko. Gizakien eta elefanteen arteko harremana milaka urte atzera doa. Hasieran, elefanteak basapiztiak ziren, eta hainbat helburutarako harrapatu eta trebatu zituzten. Garraiorako, lanerako eta baita gerrarako ere. Frogak daude elefanteak harrapatu eta etxekotzeko ohitura Tailandian Sukhothai garaian hasi zela. 1249. Urte inguruan, denborarekin, elefanteek gizarte tailandiarrean zuten rola aldatu egin zen, gerraren gainbeherarekin. Elefanteak funtsezkoak ziren oihanetan garraiorako, gero egurgintzan erabili zituzten enborrak ateratzeko. Hala ere, bat bedegatzi sortze bedegatian, egurra moztea debekatzean, elefanten eginkizuna aldatu egin zen. Gaur egun, etxeko elefante askok turismoaren industrian aurkitzen dute lana. Honek elefantei jabeentzat diru iturri bat eskaintzen duen arren, erronka batzuk ere balakartza. Elefanteak animali handia dira, eta elikadura beharrak ere handiak dituzte. Elefante bat elikatzeak egunean 300 eta 400 kilo artean, hau da, bere gorputzaren 10% inguru jaten duen animalia izanik, jabeentzat zama handia dakar. Asetzeko, hauek batez, belarrak, bambua, matxak, sustraiak eta hostoak jaten dituzte. Ura ere funtsezkoa da. Elefanteek egunean 100 eta 150 litro artean edan dezakete. Etxeko elefanteen zaintza lan neketsua da. Elefante zaintzaileek edo elefanteen arduradunek funtsezko rola dute haien ongizatean. Haiek arduratzen dira elefanteak elikatzeaz, bainatzeaz eta arreta medikoa emateaz. Elefanteak animalia adimentsuak eta sozialak dira, eta estimulazio mentala zein fisikoa behar dute. Bainatzea, lokatzetan jolastea eta gizakiekin harremanak izatea bezalako jarduerek haien ongizate orokorrari laguntzen diote. Handiak izan arren, elefanteek larruazal delikatua dute. Erraz erretzen edo ziztatzen dena. Lokatza gorputzean ematea babes naturala da. Bainuak ezinbestekoak dira garbi egoteko eta gorputzaren temperatura saisteko.
Elefanteek ezin dute gizakiek bezala izerdirik bota. Haien larruazal dodiak ez du beroa kanporatzen uzten. Oinetako azazkalen inguruko kutikulen bidez bakarrik izerditu dezakete apur bat. Horregatik izaten da eremu hori sarri bustita, baina hori ez da nahikoa osteko. Orduan, nola hotzten dira elefanteak? Lehenik, belarriak astinduz, odola hotztu eta haitzagailu natural baten moduan jokatzen dute. Bigarrenik, begietako ezetasun apurrak ere laguntzen die beroa askatzen. Garrantzitsuena, freskatu eta ura edatea ezinbestekoa da. Horregatik, elefanteek egunean 4 edo 5 aldiz freskatzen dira uretan, temperaturaren arabera. Orain, zergatik igusten diegu larruazala, igarzketak, zauriak edo larruazaleko arazoak detektatzen laguntzen digu. Parasitoak eta infekzioak saihesten ditu. Azalaren azpian ezkutatzen diren larbak kentzen laguntzen du. Odola zurgatzen duten intsektuen larbak azpian ezabatzen laguntzen du. Eta horrela parasitoak eta infekzioak saihesten dira. Azalia kentzen du eta horrek azkura eragiten du. Eta larruazala garbi, osasuntsu eta eroso mantentzen du. Freskatzeko unea ez da soilik divertigarria. Funtsezkoa da elefanteen osasunerako eta zorionerako. Etxeko elefanteen etorkizuna bai konplexua da. Haien ongizatea eta bizi baldintzak hobetzeko ahaleginak egiten ari diren arren, habitat galera, gizaki elefante gatazkak eta legez kanpoko fauna salerozketa bezalako erronkak oraindik ere hor daude. Kontserbazio erakundeak eta pertsona dedikatuak etengabe ari dira elefanteak eta haien habitatak babesteko lanean. Ahalegin horiek babestuz eta turismo arduratsua sustatuz, izaki bikain hauen biziraupena bermatzen lagun dezakegu etorkizuneko belaunaldientzat. Ongi etorri gure hegoaldeko Tailandian dauden elefanten kontserbazioetara. Familia 130.000 urte baino gehiagoko esperientzia duen, ekologikoa eta txikia den santutegi bat gara, elefanten zaintzan adituak. Animalien ongizatea da gure lehentasun nagusia. Turismo etikoan sinesten dugu, Asiako elefanten etorkizuna benetan babesten duena, errukia eta errespetua oinarri hartuta. Errikaletasunaren aurka irmo gaude eta zaintza hobeagoa, ulermen sakonagoa eta bizitza osoko ikaskuntza bermatzeko konpromisua dugu. Gure elefante parke etikoen sarearen bidez, babestu, hezi eta inspiratu egiten dugu. Elefanteek eta pertsonek elkarrekin loratzen diren etorkizun bat sortuz. Gure elefanten konservazioan, gure eginkizuna da elefantei bizi kalitate gorena eta rehabilitaziorako ingurune seguru eta zaindua eskaintzea. Gizakien eta elefanten arteko lotura sakon eta esanguratsua preziatzen dugu, leku hau benetan berezi bihurtzen duena. Hemen, ongi etorri beroa ematen dizugu erraldoi gotxo hauekin oroitzapen ahaztezinak sortzera. Bakezko eta naturaz inguratutako giroan. Elefanten ospitalea. Arro gaude Ego Tailandia Elefante Fundazioa, STF, babesten dugulako. Erresuma Batuan erregistratutako ongintza erakundera, elefanten osasun eta ongizateari eskainia. STFek doako albaitaritza erreta eskaintzen die Tailandia hegoaldeko elefantei, Phang Ngo probintziako ospitalean lanaldi osoko talde batekin eta urruneko eremuetako elefantetara iristen den klinika mugikor batekin. Zure bizitari esker, sarera bakoitzaren 3% zuzenean STFera doa, elefante gaixo edo zauritueri behar duten tratamendua jasotzen laguntzeko. Informazio gehiago lortzeko, bizitatu. Tailandian, oro har, elefante bat kateatuta edo giltzapetuta ikusten baduzu, ez larritu. Inoiz ez da arrazoirik gabe egiten, eta arrazoia beti elefantean segurtasuna da. Batzutan, gaixo egon daitezke, edo mustizeneko hormona fase batean egon, eta horrek portaera ezustekoak eragin ditzake. Maitasunez hazitako elefanteek ere, oraindik bazapiztien zena daramate barruan. Kasu hauek arraroak dira, eta hau dugun guztia egiten dugu egoera horretara iritsi aurretik zaintzeko. Guretzat, elefanteak familiaela. Eta familia bezala. Maitasunez eta arduraz babesten ditugu. Segurtasun informazioa. Zure esperientzia hasi aurretik, hartu une bat segurtasun gida garrantzitsu hauek ikasteko. Ezkorrika egin, zure segurtasunerako eta elefantearen erosotasunerako meselez ezkorrika egin instalazioetan. Isilik egon. Mantendu hotza basu.
Oihu edo garrasi handiek elefanteak beldurtu edo azaldaritzakete. Haurren zaintza, 11 urtetik beherako haur guztiak une oro heldu batek lagunduta egon behar dute. Elefanteak hurbiltzeko. Inoiz ez hurbildu elefante batengana, elefante zaintzaile bat bertan ez badago. Aurrean egon. Egon beti elefantearen aurrealdetik edo alboetatik gertu. Begirada kontaktuak lasaitzen laguntzen dira. Ukitu astiro. Elefantearen azala gogorra dirudien arren, benetan sentikorra da. Mesedez, izan zaitez lima. Elefantei janaria bakari jalan. Mesedez, eman elefantei zentroan ematen diren janari onartuak soilik. Gizakien janaria kaltegarria izan daiteke, ez bota zaborrik. Lagundu gure ingurumena garbi mantentzen, guztion gotzamenerako eta segurtasunerako. Eskuak garbitu. Mesedez, garbitu eskuak elefantei janaria eman aurretik. Ez erabili flasharekin argazkiak, lasai atera argazkiak, baina mesedez, itzali flasha. Ez hurbildu elefanteen gana bakarrik. Gidari bat eta elefante zaintzaile bat beti egon behar dira bertan. Eskerrik asko entzuteagatik, eta goza ezazue gure erraldoi gozoekin igaroko duzuen une esanuratsua.